kaixo, ongi etorria, ez ezagun bateko bi inekuazio ditugunean, hemen bezala, sistema baten aurrean gaude. Orduan, zehaztu behar ditugu edo definitu behar ditugu inekuazio honen soluzioak zeintzu diren, honenak ere, badakizu tarteak edo zuzenerdiak izaten direla, eta ikusi amankomunean zeintzu diren soluzioak. Orduan, beti bezala, egingo dugula izango da, isa bakandu edo isolatu. Bakarrik usteko zein behar dugu, 11 eskubitara eraman, eskubiko atalera, 17, ken 11, 6, orduan izango litzateke horrela, ezta? Bi isa txikiagoa 6 baino. Eta bi zatitzen pasatzen dugu, gelditzen zaigu, isa izan behar dula 3 baino txikiagoa. Orain bestearekin berdin, batutzen dena kentzen, orduan, -5, ken bat da -6. Eta bidertzen nahi dena pasatzen da zatitzen. Orduan, izango litzateke, isa handiagoa edo berdina, -2 baino. Jarko diot beste kolore bat, bereizteko bi inekuazioak, eta orduan, isolatu ditugunean, orain adieraziko ditugu beraien soluzioak zuzen baten gainean. Zuzen honetan, inekuazio honen soluzioak jarriko ditut. Izan behar du, 3 baino txikiagoa, beraz, 3 ez da tarte hortakoa. 3 hemen dago, orduan jarkot 3 ez da tartekoa, eta 2 baino txikiagoa. Hau denak dira soluzioak. Urdinarekin. Gorriarekin jarriko ditut inekuazioaren soluzioak. Hemen da -2 baino handiagoa edo berdina. Orduan, berdina izan daitekelako, 2 bada tartekoa, -2 hau, eta handiagoa, horrak anuz doa. Plus infinito arte. Orain ikusi behar dugu, bietan zein den amankomunaren soluzioa. Orduan, -2 bada edo ez da tartekoa. Goia eta behan soluzioa da, bai, hemen soluzioa da, eta hemen ere bai. Orduan, hau bada. Eta hemen ere bai, bietan, ikuste duzu, bietan soluzioa dela. Noaino, 3 arte, galdera da. 3 sistema honen soluzioa da? Ez. Zergatik? Inekuazioen soluzioa bada, baina beste honena ez. Egon behar du bietan. Orduan, esango dugu, 3 ez dela. Kenduko dugu, jarriko dugu gero biltxo bat, esateko ez dela, eta hau dena, bezez jarriko dut. Hau da sistema honen soluzioa. -2tik 3 arte, baina 3 ez. Hori, gogoratu nola idazten dugu soluzio bezala. Jarko dugu soluzioa -2tik sartzen dela, tartekoa dela, 3 arte 3. Eta sartzen, horran, soluzioa tartea da. Tarte hori, ezta? Eta horrela bukatuko nuke. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?